Eten horren bila mugimendu asko ari da sortzen Europa osoan eta munduan, eta astebururako esan da bezala Donostian antolatu duten baraualdiari buruz hitz egiteko Berta Gaztelumendi argitutzeko kidearekin jarri gara harremanetan. Berta, arratsaldeon. Arratsaldeon. Berta, nondik nora sortu da baraualdi hau egiteko ideia eta beharra? Bueno, nik uste jende asko bezala badakazula kezka bat, egunak joan, egunak etorri, eta zer egin dezakezu, eta zerrez, eta gu argitu zen, giza eskubideen aldeko elkarte bagera, eta aspaldin planteatu genuen zerbait egitearen beharra, eta beste taldeekin koordinatzea, azken finean, guk egiten dugun hau, konsideratzen dugu testuinguru zabalago batean mobilizazio gehiago dauden. Hau da, larun batean egongo da BDZ-ak deitutako martxa bat, munduko martxa orain dagoena Rafa iritsi nahiean eta detenitzen ari dira eta seguro gehienak deportatuko dituzten. Testu inguru horretan guk gure aletxoa jarri nahi izan dugu eta orduan antolatu dugu bi eguneko baraualdia. Berta, argituz elkartean nola ari zarete bizitzen Gazako genozidioa? Nik uste, beste asko eta asko bezala edo gizarte gehiengoa bezala, impotentziaz. Azken finean ikusten ari gara, giza eskubideak nolabait ere ez daukatela etorkizunik hau aurrera baldin badijoa, eta bestetikan esatuzu ezin area jun, eta ezin, baina bai egin dezakegu gauza bat, eta da gure gobernuei eskatu neurriak hartzea. Hau da, giza eskubideen nazioarteko zuzenbideak jarritako neurriak hartzea, eta horiek dira merkataritza etetea Israelekin, eta are gehiago arma merkataritza etetea, ez? Horrelakorik oraindik ez da gertatu, baina, nik uste guk egin beharko duguna da gure gobernuak presionatu hori bete dezaten. Ez da guk asmatzen dugun gauza bat, baizik eta nazioarteko giza eskubideen zuzenbideak horrela esan du, nazio batuen bidezko ebazpenen bidez, edo justiziako nazioarteko gortearen bidez, horiek bete behar dira. Momentuz inork ez ditu bete Europako Batasunean. Estilo ezberdinetako hainbat ekimen antolatu dira eta dituzue, hilabeteotan. Zergatik aukeratu duzue zuek baraualdia? Gu elkarte txiki bagera, azken finean, eta baraualdian gure asmoa etzan ez dakit oso zabala izatea, ez baitakoagu baliabideak hainbeste jente onartzeko, eta orduan guk txiki gara eta egin behar dugu 8 bat pertsonek parte, baina bai nahi dugu besteekin batera gure aletxoa jarri, pixkanaka mobilizazio hauek handiagoak izan daitezen, ez? Da nik uste jende asko dagoela, lehen esaten duen bezala zerbait egiteko gogoz. Orduan, ia guztion artean asteburu hau nahiko esanguratxo izango da, ez dakit manifestazio ugari daude deituta, gure baraualdi txikitxo hau, eta orduan, horrek egiten du nolabait ere dinamika baten hasiera, ez? Eta, ez dakit, behar den protesta tamainakoa egiten lortzen dugun. Berta, asteburuko ekitaldiak kultur eta gizarte arloko hainbat lagunen presentzia izango duela iragarri duzue. Esan diezagukezu nor edo izen batzuk bota ditzazkezu? Bai, bera, lehenik eta behin larun bat goizean izango dugu pankarta artistiko bat egiteko asmoa daukagu, eta horrekin gero pasako gera hainbat emanaldi kultur munduko pertsonekin, eta bien artean irakurriko ez, bestela baten utziko dut kanpoan, Aitziber Garmendia, Izpea Goenaga, Arkaizkano, Itziar Zamora, Leire Palacios, Marga Eltolagirre eta Sara Kozar. Horiek izango ditugu, batzuk egingo dute poesia irakurketa, hau da palestinar emakumezkoen poemak irakurriko dituzte, beste batzuk kantatuko dute, Arkaizkanok berea ingo du, pixka bat, gauza diferente dauzkagu. Gero, baita egunean zehar, eta saiatuko gera, martxa, Rafatera egindan martxarekin konexioak izaten, ez dakit lortuko dugun, zaila da, badakizuen nola dagoen egoera, eta bestetikan ere, baita ere izango dugu beste urrengo egunean igandean horrelako mahai inguru bat, nun parte hartuko dute Mundu Bat, UNRWAk, BDZ-ak, Gernika Palestina, Gerrarik Ez Plataforma, Amnistia Internazionalek, eta baita ere konexio bat egingo dugu
Junts izeneko juduta palestinarrak batzen dituen Katalunian dagoen elkarte batekin. Pixat, mundu kulturala eta baitare noski beste taldeen ekimenekin. Eta, pankartarena Txaro Arrazolak egingo du, bera izango da bere artea jarriko duna pankartaren zerbitzura edo, arazo honen zerbitzura. Eta pixkat hauek dira, pelikula bat ikusiko dugu, bakizue Oskarra irabazizuna Noorderland, eta horren inguruan ibiliko gara. Pelikula aipatu duzu, askotan zuri ere zinegintzari buruz hitz egiteko deitzen dizugu, tamalez ez da kasua. Ze traza hartzen diozu, Palestinako pelikulari, ze bukaera aurre ikusten diozu? Ez dakit, nik beltza ikusten dut, baina ez dut mezu beltz bat eman nahi, ez dakit. Nik uste mundua mugitu behar dula eta ez dakit, bukatu behar dugu genozide honekin. Berta, herritar anonimoek ere izango duten oski parte hartzeko aukera, ez da, asteburuko ekitaldietan, deialdia zabalik dago? Deialdia zabalik dago, eta, dena dela, gu esan beharra dago, lehen esan deten bezala txikiak era, eta gero lokala txikia da, eta ez da gure egoitza, baizik eta Pedro Arrupeko elkarteak utzi digutena. Orduan hor, 20 bat baino gehiago ezin gara egon, ez baitago tokirik. Baina esaten nuen, izan dadila gure hau manifak, BDZ-ak antolatutakoa baitare, izan dadila etorkizunean beste zenbait ekimen edo ekintza egiteko, ez dakit, hasiera puntua edo abia puntua. Ederki, horrutziko dugu deialdia egin da, larun batean eta igandean, Gazako egoera salatzeko baraualdia antolatu duzu eta herritar guztiei parte hartzeko deialdia luzatuta dago. Mila esker Berta Gaztelumendi ongi izan eta animo asteburuan. Eskerrik asko zuei.